Kaixo eta ongitorri jakindunera. Gaur, hidrokarburoen derivatu halogenatuei buruzko ariketa bat ikusiko dugu. Ariketa honetan, konposatu hauek izendatu behar ditugu. Lehenengotan behin, hau egingo dugu. Beste bideoetan ikusi genuen bezala, lehenengo eta behin ikusi behar dugu zein den gure kate nagusia. Kasu honetan, bakarrik karbonoak ala halogenatuak ditugunez, ez dago dudarik eta hau izango da gure karbono kate nagusia. Zer daukagu? Bi kloro, hemen eta hemen. Orain, jakiteko nondik, zer muturretik hasi behar gara zenbatzen, ikusi behar dugu, zenbatu behar dugu, talde funtzionalak hurbilen dituen muturretik. Hau da, hemendik zenbatzen badugu, halogenoak geratuko dira 3. karbonoan eta 4. karbonoan. Baina, alde honetatik zenbatzen badugu, talde funtzionalak geratuko dira 2. karbonoan eta 3. Orduan, mutur hau, bi talde funtzional honek hurbilen daukanez, hemendik zenbatuko dugu. Eta orain, izendatzeko, esaten dugu, zenbakiak, non dauden kokatuta halogenoak, halogenoen izenak eta gero kate nagusia. Orduan, kasu honetan, halogenoa berdina denez, dena leku berberean ipini dugu. Orduan, geratuko da, 2, 3, dikloro, zeren eta bikloro dauzkagu, eta orain kate nagusia. Hemen, 5 karbono ditugunez eta lotura guztiak sinpleak direnez, hau pentanoa da. Horrengo kasu honetan, lehenengo eta behin, kate nagusia zein den jakin behar dugu. Lehenengo eta behin, hemen bakarrik karbonoak ditugunez, kate nagusia zein den ez daukagu dudarik, eta hau, 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbono ditu. Orduan, hau, exeno bat izango da, zeren eta lotura bikoitzak ditu. Gero, zer gehiago daukagu kloro bat hemen, eta 2 lotura bikoitz. Orduan, lotura bikoitzak halogenoak baino garrantzitsuagoak direnez, hasi behar gara zenbatzen, lotura bikoitzak zenbaki txikienan lortzen ditugu moduan. Orduan, hemendik zenbatzen badugu, lotura bikoitzak geratuko dira 2. karbonoan eta 3, 4, 5. karbonoan. Beste alde honetik, zenbatzen hasten bagara, geratuko dira lotura bikoitzak lehenengo karbonoan eta 2, 3, 4. karbonoan. Orduan, muturra honek lotura bikoitzak hurbilen daukanez, hemendik zenbatzen hasiko gara. Eta izendatzeko, lehenengo, esaten dugu non dagoen kokatuta halogenoa, eta gero, kate nagusia izendatzen ari garenean, esaten dugu non dauden kokatuta lotura bikoitzak. Orduan, non dago kokatuta kloroa. Kloroa 1, 2, 3. karbonoan dago. Orduan, hau izango da, 3 kloro, eta orain, kate nagusia izendatzen dugu. 6 karbono dituenez, hexa izango da. Eta orain, lotura bikoitzak kokatzen ditu. Lotura bikoitzak lehenengo eta 4. karbonoan daude, orduan 1,4, barkatu. Eta orain, eno ipintzen dugu. Zeren eta 2 lotura bikoitza ditu. Horrengo kasu honetan, berriro, bakarrik dauzkagu karbonak eta bromo, orduan kate nagusia zein den jakiteko ez dago dudarik. Eta berriro, lotura hirukoitzak ditugunez, lotura hauek zenbaki txikiena eduki behar dute. Kasu honetan, lotura hirukoitzak 2 muturrota daudenez, berdin da hemendik ala hemendik zenbatzen hasten bagara. Baina ere halogeno bat daukagu, orduan halogeno hau hurbilen daukan muturretik hasti behar gara kontatzen. Kasu honetan, muturreri hau da, zeren eta hemendik hasten bagara, 1, 2, 3. karbonoan izango da bromo hau, eta hemendik zenbatzen hasten bagara, 1, 2, 3, 4. karbonoan. Orduan, hemendik zenbatzen dugu. Horrela, gure lotura hirukoitzak geratzen dira lehenengo karbonoan, eta 1, 2, 3, 4, 5. karbonoan. Eta hau, 6 karbono ditu kate nagusia. Orduan izendatzerakoan lehenengo halogenoa izendatzen dugu eta gero kate nagusia lotura hirukoitzekin. Bromoa 3. karbonoan dagoenez, 3 bromo geratuko da.
Eta orain kate nagusia, 6 karbono dituenez, hexa izango da. Eta orain, lotura hirukoitzak kokatzen ditugu. Lehenengo eta bosgarren karbonoan, orduan, 1,5 di inoa. Eta azkenik, kasu hau daukagu. Kate nagusia zein den jakiteko, karbono kapuru handiena daukan katea izango da. Orduan, hau bada 1, 2, 3, 4, 5, 6 karbono ditu, ala 1, 2, 3, 4, 5. Hau luzeagoa denez, gure kate nagusia, hau izango da. 6 karbono dituela. Eta kasu honetan ere, lehenengo eta behin daukagu. Lotura bikoitz bat, hau zenbaki txikiena eduki behar du, eta gero daukagu 2 halogeno eta radikal alkilo bat, hau da, metil bat. Orduan, izendatzerakoan, hau zenbaki txikiena eduki behar du. Orduan, mutur honetatik zenbatzen hasten gara. Horrela geratzen da, daukagula 2 bromo lehenengo karbonoan, lotura bikoitza 2. karbonean, eta metil bat 4. karbonoan. Izendatzeko, alfabetikoki izendatzen ditugu. Bromo, metil, B, M, baina aurrerago dagoenez alfabetoan, bromoak lehenengo izendatzen ditugu. Orduan, geratuko da, 1,1, zeren eta 2 bromo dira, karbono berberan, baina 2 bromo dira, orduan, bata, ipini behar dugu 2 aldiz, di bromo, orain, metila izendatzen dugu, 4 metil, eta orain kate nagusia. 6 karbono dituenez hexa izango da. Eta orain lotura bikoitzaren kokapena. 2 eno. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.